Tolosan hilaren azkenerako martxan jarriko dute hondakinen bilketa sistema berria. Edukiontzi komunitarioen bitartez egingo dute eta gaur hasi dira ontziak banatzen merkatarien artean. Joseba Olagarai ibili da Tolosan. Komertzioz komertzio zabiltzate edukiontzi berriak banatzen, hondakin bilketa sistema berria martxan paratuko duzuelakoz. Bai, alatxe da, aste honetan, gaur da bihar eta datorren astean banatuko ditugu edukiontzi berriak, bai komertzioa eta bai etxeetarako, eta gero 26tik aurrera ja martxan jarriko dugu sistema berria. Zer da banatzen ari zaretena? Banatzen ari da kit batzuk, nun dauden segun komertziaren arabera, bai ontzi harinak, bai organikoa, bai errefuxa, bai papera eta kartoia biltzekoak, batzuk beraiek erabiltzeko barruan eta beste batzuk kanpora ateratzeko bilketa egin behar danean. Zer uitzen sistema berri hau? Ba, bueno, netzako behintzat, ondo da, pixkanaka ikasi behar deu denak ebaita zaborrak sailkatzen, da, bueno, sistema honekin, haber pixkanaka danak ikaste daun zaborran sistema hau, ez? Zer da komertzantei azaltzen diozuena? Bueno, gida banatzen diogu, edo zein duda daukatela edo hemen behidatzeko, eta gero egutegia, egun bakoitzen ze frakzio atera behar duten jartzen duna. Eta gero, ekubo bakoitzen ze atera behar duten, eta no atera behar duten. Merkatariez gain, Tolosako herritarrak ere hasi dire euren edukiontziak jasotzen. Amarotz auzoan, jende haunitz dabil gaur goizian goizetik. Bai. Ja ez ditugu txartale danak banatu, baina handikan, baina pasatzen nahi da jende asko, bai. Zer egin dute hemen? Bueno, honea tortzen dira, esaten dute ze etxe biztatik datorren, apuntatzen diogu helbidea eta DNI-a, eta banatzen diogu ba, txartela eta materiala gida batekin, eta mate organikoa gordetzeko kuboarekin. Nik uste dut, deno lana da, denoren lana, eta bakoitzak berea egin beharko du. Oso, no. Zerbait egin beharra dau, zaborrak eta gehiago akumulatzen nahi da, eta orduan, ba, ideia oso nahi dutxetek. Zemaneko betuko du, hori? Pentsatzen du baietz, horrengatik egin behar dugu, ez? Aldaketak normalian ez dire erraixak izaten, bino badirudi Tolosarrak konten direla hondakinen bilketa sistema berri honekin.